Biziberritzea berriro ere talde eta eragile askoren agendan dagoen momentu honetan, pasaitarrok ere zeresanik badugu gai horretan, dudarik gabe, eta, lehenik eta behin nola ulertzen dugun biziberritzea pasaiatik, eta pasaiatik biziberritzea ulertzen dugu, modu integral batean egin behar dela, beti ere pasaitarron ongizateari begira egindako biziberritze bat izan behar duela, pasaitarren parte hartzearekin egindako biziberritze bat izan behar dela, eta hori da zuzen ere gobernu talde honetatik jarraituko dugun ibilbidea. Erakunde eta eragile askorekin harremanetan gabiltza, harreman horiek modu batera edo bestera positiboak izaten ari dira, baina bai askotan kontraesanekin topatzen garela. Adibidez, ez dugu oso ondo ulertzen EAJ zertara jolasten ari den eskualde honetan. Batik bat, biziberritzearen defendatzaile sutsu bezala ulertzen den horietan, gero egunerokotasunean, biziberritze horretan oinarri izango diren proiektu askotan, oztopo besterik ipintzen ez dituenen, ez? Eta ari nahiz hitz egiten, Euskadi etorbideen urbanizazioan, ari nahiz hitz egiten Pasai Antxoko frontoia eta parkearen berritzeaz eta eraikitzeaz, eta baita ere Donibaneko saneamenduaz. Ura agentzia, portua eta EAJ zuzentzen dituen erakunde guzti eta horietatik oztopoak besterik jartzen ez ari dituztenen, ezta? Orduan gure aldetik, eskua luzatu nahi dugu, bai erakunde eta eragile guztiei, guztion artean elkarlanean, mahai baten bueltan, lanean jarri daitezen, pasaitarrak izan daitezen, mahai horretako erdigunea eta erabakitzeko ahalmena mahai horren bueltan egon dadin, dudarik gabe.